Laugarren bideoan, barroaren infestazioa neurtuko dugu erle helduan. Ekaina eta iraila bitartean egin behar da test hau gutxienez 3 aldiz, hilabetean behin. Egiten dugun data jarriko dugu, erori diren barroa kopuruak eta pisatu dugun erle gramoak apuntatuko ditugu. Barroa infestazioa neurtzeko behar dugun materiala honakoa da. Ontzi bat, litro erdi volumen ingurukoa, bertan erleak sartu ahal izateko eta tapatu ondoren azukre hautsa barrura bota eta ondo astindu ahal izateko. Balantza bat, erle gramoak zenbat diren pisatzeko, azukre hautsa eta iragazki bat, azukre hautsa eta barroak bertara bota eta parasitoak ondo kontatu ahal izateko. Barroaren infestazioa neurtzeko koloniaren kanpoko aldeko lauki bat hartuko dugu. Ez umearen gainekoa, baizik eta kanpoko aldekoa. Begiratuko dugu ondo erregina hor ez dagoela. Eta erleak gisa hontara hartuko ditugu. Gisatutakoa apuntatuko dugu. 30 gramo azukre hautsa botako dugu barrura erlea ondo zikindu dadin. Azukreak erleak eduki ditzaken barroak askatzea ekarriko du eta gero hartara behar bezala kontatu ahal izango dugu. Honela, minutu pare batez, itzaletan utziko ditugu erleak. Bi minutu pasa dira, iragazkia hartuko dugu. Eta dauden barroak kontatuko ditugu. Aurkitu ditugu 4 barroa eta apuntatzen dugu. Eta horrela, bueltatzen dira erleak erlauntzara eta ixten dugu.